Gabon denoi, pentsiodunek aktualitatearen lehen lerrora ekarri dute gaurkoan ere pentsio duinen aldeko aldarria. Asteazkenean Espainiako Kongresuan egingo duten saio monografikoarekiko eszeptiko agertu dira eta aurreko asteetan egin bezala gaur ere kalera atera dira neka ezin baldintza duinetan bizitzea albidetuko dieten pentsioak eskatzera. 0,25-eko igoera eskasarekin eta Fatima Bainez ministroaren hitzekin lertu da pentsiodunen pazientzia, baina ezinegona aspalditik dator Arantxa Corralesek duintasunako kideak azaldu digunez. Eta nik uste jendea ja ezin duela gehiago, ezta? Jende helduak gehien bat, jende asko emakumeok gehien bat, ba egon dira aguantatzen, bueno, aldatu egingo da, igo egingo digute pentsioak, baina ikusten dutela orain konturatu dira ez dela aldatuko, ez dela, atzera, gero eta okerrago ibiliko garela, eta orduan nik uste jendea konturatu dela, ez dago aldaketarik, mugimendu eta borrokari gabe ez dagoela aldaketarik, ezta? Beti nik uste esperantza txiki hori ba, etorriko da hobera, ez, tiempos mejores esaten dela, etorriko dela, ematen du ekonomia hobeto doala eta bueno, gutaz ere gogoratuko direla eta gure pentsioen igoera hobea izango dela eta baina kontatu dira ezetz, hor gaudela eta ez da mugitzerik, eta negua da eta nola berotu etxia, nola erosi erropa, nola jan. Nola erosi medizinak, eske hori da eguneroko gauzak, eta orduan jendea ja atera eginda. No izate, ez dakigu, zer gertatuko den. Gaur dukagu gaurkoa, guk borroka egingo dugu jarrai dezagun, eta zerbait lortu arte, zerbait ez, pentsioi duinak lortu arte. Pentsiodunen artean ere ikaragarrizko arrakalak daude, eta jakina hauen artean ere emakumezkoak dira, baldintza okerrenetan bizi direnak. Gizartean ikusten dugu, ba, emakume gehienok oso lan prekarioak izaten ditugula, lehen ere, ba, asko esaten dela trabajo sumergidon lan egin dutenak, asko zaintzan bakarri egin dutela, kobratu gabe, noski, diruri gabe, eta bueno, orain ikusten da, ba, behin adin batetara iritsita, ba, ikusten da zein egoeretan dauden emakume gehienok, ezta. Pentsa dezagun Euskal Herrian, ba, 1.000 emakume baino gehiago daudela 700 euro baino gutxiago kobratzen. Ea nola bizi daiteke momentu honetan, Euskal Herria bizitza oso garestia da, nola bizi daiteke 700 euro hilean, ezta? Bestelako kontuak ere badakartzagu gaurkoan eta titularretan laburtuko dizkizuegu. Indarrak batzen ari dira eta gaurkoan ela zein labek adierazi dute larun bateko mobilizaziorako deialdiarekin bat egiten dutela. Elak esan du pentsioen gaineko eztabaidaren erroan aberastasunaren banaketa dagoela eta ziurtatu du gaur egun badela pentsioak hobetzeko aukerarik. Elak Espainiako gobernuari eskatu dio 2011 eta 2013an erabakitako pentsio murrizketak bertan bera utz ditzala eta erosteko ahalmena berma dezala. Erretiro adina 65 urtera itzultzeko eta pentsio berriak hobetzeko ere galde egin du. Horrez gain, ezinbesteko jo du pentsio sistema Euskal Herrian kudeatzea eta haren gaineko erabakiak bertan hartzea. Labek ere, ezinbesteko jo du pentsio publiko duinak bermatzeko balioko duen babes eta gizarte segurantzako sistema propio bat, eta Europako Karta Sozialak zehazten duen moduan, 1.080 eurotako gutxieneko pentsio bat. Bestalde, oroitarazi du Hego Euskal Herriko pentsionisten plataformek 71.724 sinadura aurkeztu zituztela Gasteizko parlamentuan, eta 7.600 Iruñekoan, eta hauek aintzat hartzeko ordua iritsi dela. Pentsioduneko hartarazi dute pentsioen auzia ez dela egungo pentsiodunen interesekoa bakarrik eta honen bestez, langile eta gaztei ere larun batean mobilizatzera dei egin diete. Iruzurraren aurkako borrokaren bidez, 129 milioi bildu zituen iaz Nafarroak, 2016an baino 21,5 gehiago. Duela bi urte, iruzurraren aurkako borrokaren bidez, 107 milioi euro eskuratu baziren Nafarroan, iaz 129 izan ziren. Mikel Aramburu Nafarroako gobernuko ogasun kontseilariaren arabera, guztira zuzenean bildutako kopuru osoaren 105,2 da. Kontuan hartzeko moduko zifra da, eta kontzientziazioaren garrantzia nabarmendu du. Hiru dira foru ogasunak zerga iruzurraren aurkako borrokan bereizten dituen esparruak, kudeaketa, ikuskaritza eta bilketa. Hain justu, kudeaketaren esparruak 84,4 milioi euro bildu zituen.
Funtsean 44.411 likidazio berrikusita lortu zituen, gehien bat bez zergaren likidazioak eta argindar energiaren balioaren gaineko zergarenak. Eusko Legebiltzarrean berriz, diru sarrerak bermatzeko errentan legoken iruzurrean dute jarria fokua. Beatriz Artolazabal enplegu eta gizarte politikako sailburuak agerraldia egin du gaur, gizarte laguntzetan Gipuzkoan atzemandako ustezko iruzurrari buruzko azalpenak emateko. Laura Garrido PP-ko legebiltzarkideak hala eskatuta, eta berretsi du, Jaurlaritzaren datuen arabera, diru laguntza hori jasotzen dutenen artean iruzurra ez dela 100%-era iristen. Bestalde, 7.000 salaketa baino gehiago jarri dituzte indarkeria matxistagatik 2017an Hego Euskal Herrian. 2016an baino 767 salaketa gehiago dira hoiek, ia 111 gehiago. Duela 20 urte hasi ziren datuak biltzen eta ordutik jasotako kopururik handiena da. Salaketa kopuruak Nafarroan egin du gora gehien, 122 gehiago jarri baitituzte. 1828 salaketatik, 1803 indarkeria matxistaren biktimek beraiek jarri zituzten. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako datuei dagokienez, salaketa kopuruak 9% egin zuen gora, eta 5224 biktima zenbatu ziren, 9,5% gehiago. 2017an, 1520 gizonezko auzipetu zituzten Hego Euskal Herrian, haietatik 1022 zigortu zituzten, eta 488 absolbitu. Milaka lagunek salatu zuten Xabier Reiren heriotza larun batean Iruñeko kaleetan, eta gaur Nafarroko parlamentuak ere erantzun egin du. Sakabanaketaren aurka azaldu da. Bi puntuko adierazpena babestu dute, gero abaik EH Bilduk, Alduguk eta Ezkerrak. UPNek eta PPek aurka bozkatu dute, eta PSNek lehen puntuan aurka bozkatu badu ere, bigarrenean alde egin du. Lehen puntuan Nafarroko parlamentuak adierazten du ez dagoela ados egungo espetxe politikarekin, presoak urruntzen dituelako eta isolamenduaren moduko salbuespenezko neurriak ezartzen dituelako. Bigarren puntuak dio beste espetxe politika bat behar dela presoek euren zigorra lagunartetik eta familiatik urrun dauden tokietan iragan ez dezaten eta familiarekin harremana erraztu asmoz. Bestalde, Gipuzkoako 100 enpresa batzordek Zubietako erraustegia eraikitzeko lanak gelditzearen aldeko aldarriarekin bat egin dute. Errausketaren aurkako mugimenduak sindikatuek eta lan munduko hainbat eragilek hondakinen errausketaren eta hoien kudeaketaren inguruko jardunaldia egingo dute hilaren 20an. Ba, deialdiarekin bat egin duten langile batzordek zeresana eta erabakietan parte hartzeko eskubidea daukatela aldarrikatu dute. Errausketak Gipuzkoako biztanleria osoaren osasuna eta bizitza baldintzatuko dituzke. Jardunaldi hauen bidez, modu berezien, langileon bizi eta lan baldintzak jardunean kokatuko ditu. Langileok ere dinamika honetan eragile zen subjektu aktibo izan behar dugu lako. Hitza eta erabakiak gureak ere badirela. Abian da errigoraren kanpaina berria. Nafarroako hegoaldeko baratzeko produktuak Euskal Herri osora ekartzea du helburu egitasmoak. Orain dela 5 urte sortu zen eta sendotu zuen proiektua da. Ekoizle eta kontsumitzaileen arteko zubilanak egiten ditu, bitartekaritzak baztertuz beti ere bertako produktuak ardatz hartuta. Uneotan eta martxoaren 20ra bitartean zubi bat sukaldera kanpainan murgilduta daude. Ibai Sueskunda errigorako kideetako bat. Errigora zubiak eraikitzen ari delako, bai ekoizlekin, bai ekoizle eta kontsumitzaile, sarekide eta herria, sukaldean batzen garelako, sukaldean otordua prestatu ditugulako, eta sukaldea delako familia, lagunak eta barba esertzeko, mai baten inguruan esertzeko momentua, ez? Nafarrego aldeko guzta hori Euskal Herriko plazetara ekartzea, ez? Euskera bultzatu, nekazaritza bultzatu, bertako produktua bultzatu eta hori guztia nolakotasun batekin, ez auzolanean. Eta geldituta jarraitzen du Kataluniako Generalitateko presidentearen inbestidurak. Gaur zen egitekoa inbestidura saioa, baina bertan bera uztea erabaki zuen Ruiet Urrente ostiralean. Junts per Kataluniarekin batzartu ostean, preso dagoen Jordi Sánchezen inbestidura atzeratzea erabaki zuen. Aurretik, Pablo Llarena epaileak ez zion baimenik eman Sánchezi gaur Kataluniako parlamentuan izateko, eta oraingoz Europako giza eskubiden auzitegira jo ordez, Espainiako auzitegi gorenean elegitea sartzea erabaki du haren defentsak.
Bien bitartean, ANS-ek antolatuta manifestazioa egin dute 45.000 lagunek asteburuan Bartzelonan. Errepublika abian jartzea exigitu dute, baita alderdi independentisten arteko ezberdintasunak alde batera uztea ere. Agustí Alcoberro, ANS-eko presidente ordeak nabarmendu du, Kataluniak ezin duela gobernurik gabe egoten segi. I encara no tenim un govern. I aquesta és una situació que no pot mantenir-se. És imprescindible tirar endavant allò que es va comprometre les forces republicanes. És a dir, com he dit, restablir la legalitat prèvia a l'aplicació del 155 i avançar de manera decisiva cap a la implementació de la República. Gerra hemen hasten da izena eramango duen dokumentala ekoizteko diru bilketa abiatu du Ongi etorri errefuxiatuak plataformak. Euskal Herriko armen ekoizpena eta bereziki Bilboko portutik egiten den armen trafikoa salatzea helburu hartuta. Finantziazio kolektiboa lortzeko kanpaina jarri dute martxan Goteo webgunean. Dokumentalean besteak beste historiagileak, armagintzako langileak eta borroka antimilitaristan aritzen diren taldeak elkarrizketatuko dituzte, isil gordean dauden armen salmenta hauek ikertzeko bokazioz. Eta kiroletan, txirrindularitzan Mikel Landak indartsuekin dio denboraldiari, murgiarrak Tirreno Adriatiko lasterketan kurtxoko lehenengo garaipena lortu baitu. Bestalde, Paris-Nizan Omar Fraile Santurtziarrak garaipenetik gertu ibili zen azken etapan eta Jon Izagirre podiumera igo zen, haren anaia Gorka ere maila oso altuan ibili da. Hiriburuan saioa estreinatuko dugu gaur gauean 11 telebistan. Beinat Zarrabeitia lankideak, Egoitz Askasibar, Nerea Gijarrubia eta Iria Epaltza jarriko ditu mailaren bueltan. Eta independentismoa hirigunuetan izango dute izpide. Gainera, Aitziber Ibaibarriaga ere elkarrizketatuko du Zarrabeitiak gai honi buruz. Gu dudarik ez daukagu Bilbo soberanista edo independentista bat bultzatzen ez badugu, Euskal Herrian ez dela egongo Euskal Herri soberanista edo independentista. Eta ez da bilotarrak garelako, baizik eta azkenean kuantitatiboki sikiera ba, gure pisu espezifikoa ezinbestekoa delako, ez? Eta ez da estreinaldi bakarra, Txantxangorria saio berria ere emititzen hasi baikara gaur. Euskara ikasten dabiltzanei horretan segitzeko bultzada emango die, izan ere, euskarazko bideoklipak letra eta guzti ikusi eta abestu ahal izango dira, Gabi de la Mazak egindako lan itzelari esker. Edozein motivazioa lantzeko musika oso importantea da. Eta euskara lantzeko nola ez, bai, barnetegietan ni sartu nintzenetik duela 27 urte, lantzen zan viniloekin, egiten ziren idazmakina txostenak, eta egunero ematen genion denbora bat musika lantzera, euskal musika lantzera. Denboraz, sartu ziren beste tresna batzuk, eta bukaeran informatika sartu zen. Barnetegian oso landua geneukan bideoedizioa. Orduan, topatu nuenean letrak nola sinkronizatu eta hori, horra zin nintzen egiten. Olatz Salvador musikari donostiarra bere lehen diskoa prestatzen ari da, Zintzilik. Diskoari izena ematen dion abestiaren bideoklipa eta zala aurkeztu ditu aurrerapen gisa. Islandia ekoiztetxeak eta Julen Idigorasek egin dute bideoklipa. Azala berriz Maitane Gartziandiak diseinatu du eta Nagore Legarretaren argazki batetik abiatu da. Diskoa martxoaren 22an aurkeztuko du, baina esan bezala aurrerapena dagoeneko ikusgai duzue. Got